Eguerdion, Erandio, egin dugu. Gaurko jarritako erronka lortu dugu. Ikurriña handi eta koloretua sortu dugu. Dijimos que haríamos una gran ikurriña y lo hemos conseguido. Bere buruaz harro dagoen herria gara, nortasun propioa duena. 7 lurraldez osatutako herria. Iparraldetik hegoaldera eta ekialdetik mendebaldera. Ekainaren 7an izan nahi duguna erakustera goaz. Herri bat martxan, herri libre bat. Zuria, gorria eta berdea. Guk baditugu gure koloreak, baditugu gure ikur. Eta gaurkoan, harrotasunez eta elkarrekin plazara atera ditugu. Como ya sabréis, el próximo domingo 20 de abril será el aberri eguna. Datorren igandean, gure etxeetako balkoi eta leioak ikurrinez betetzera animatu nahi zaituztegu. Oldarraldi, genozidio, Trump eta inbeste inpozaketa dabilen garai hontan, zaila egiten da ilusioz eta irribarretsu gure herriaren alde egitea. Baina beste hainbatetan egin izan dugun bezala, berriz ere denok batera egingo dugu. Aunque no sea fácil, seguiremos trabajando paso a paso. Hay que seguir buscando olas pequeñas para que cuando venga una gran ola estemos preparadas y preparados. Eskuak lotu genituen, harremanak josi, iluntasunean argi izan gara. Zer ez ote dugu egin Euskal Herriaren askatasunaren alde? Zer ez ote dugu antolatu, ospatu, asmatu? Zer biziko ote du Bilbok ekainaren 7an? Hoy desde Erandio queremos invitaros a llenar Bilbo el 7 de junio. Herritarrok badugu zer esan, eta badakigu nola esan. Herritarrok badugu zer egin, eta badakigu nola egin. Herritarrok bagara, bagare, bagera, bagire. Ekainaren 7an zuretzat lekua gordeta dugu. Betetzea zure esku dago. Bilbo betetzea guztion esku dago. Egonez izanak ez diezazula damurik sortu. Lagun eta familiei ekainaren 7an Bilbon egotea oparitu. Elkarrekin erabakiko duen herri libre bat zain dugu.